Burfon deneri eta ongi etori burfe saio rasaio hau berezia da. Zuzenean ari gara grabatzen Le Bukowski tabernan eta sekulako jaia ikusiko duzute. Listo zarete, orduan guazen. Crazy Palmera, Elvis Reber, taldeak ikusiko dituzute gaur performantziak. Barkatu bai, bai Iban Bilbao fraile iritsi da Donosti da. Iban, entzuten hau zu Donostian zara orduan, bai? Bai, hau paioki, bai hemen nago Donostin, bai! Bai, gaur burp jaia Bukowskin, bai! Topera badakizu gaur, izugarrizko performantzia egingo dugu, Gogo Dancer, Sorpresas, Elvis Reber, Getaro, eta gauza gehiago, eskerrik asko gur, bagoaz! Ai, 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 Iban Bilbao frailek dena emanen du, badakizuen bezala, bilbotar bat joaten denean Donostira mil egiten du. Bai, barkatu? Abai, Aratz, kaixo, Aratz, emuduz, entzuten hau zu? Bai, Jokin, kaixo, zelan? Baina, Aratz, zer gaitik ez zara Donostira joan? Ez naiz joan, sentitzen dut, joan naiz lehen autobus bat hartzera, baina esan didate, ja, zirela autobus gehiago irtengo eta Bilbon geratu naiz. Eta badakizu Elvis Reber taldeak jokatuko duela? Elvis Reber? Bai! Jo, ez nekien, ez nuka horren berri. Galdera bat zurentzat, Arat, zer gaitik gustatzen zaizkizu Elvis Reber taldeko neskak? Hain dira politak, sensualak, morbosoak, aitaz maite mindurik nau. Gaixo, Arat. Eta orduan, zer egiten duzu gaur? Ba, gaur haiei omenaldi bat egingo diet eta haiek bezala ibiliko naiz. Zin ba naiz joan, ni fan bat naiz eta pena ematen dit. Lasai, Arat, musu bat emanen diegu zure parte. Bai, bi hobeto. Ados, ados, usten zaitugu gero arte. Benga, agur, gero arte. Gaixo, Arat, autobusak, eh? Baina segur naiz Aratzek sorpresa bat eginen digula. Bai, barkatu, Iban Bilbao fraile, Donostian bai, Iban entzuten hau zu? Bai, Jokin, etzan! Galdera bat zurentzat, nahi nuke jakin olako jai bat egiteko eta olako performantziak botatzeko, baduzu sekretu bat edo teknika bat, kontatu mesedez. Zein den nire sekretua, ba, behitu. Etortzen ez ondartzara, aize fresku hartzera eta erlajatzera. Oso horrezara eta gero gauean topera, energia berriztuta. Bai, hori da, behitu. Zein interesgarria ez da, aprobetsatuko dut Iban Bilbao fraileren teknikak berdinak egiteko. Bai, hori da Iban Bilbao fraile, bai Iban? Ba hori da nire sekretua, zen, tai chi, yoga, relajazioa, badakizu, Jokin! Ondo pasa Donostian, nien egiten du horrek, baina lasai, Iban Bilbao fraile indartsua da. Bai esaten didat, Getaro bai, etzuten hau zu, orduan Donostian iritsi zara, ez da? Bai, Jokin, oren txebertan iritsi nahi zonera Bukowski tabernara, Donostin nago, eta gaur bai, Jokin, gaur bai, gaur atope, gaur energia guztiak ekarri ditut. Gimnasiora jo naiz, katxitaz jarri naiz, eta nola bi neska elkarrizketatu behar ditudan, ba... Atope! Getaro, kontu, zure motoa lapurtzen dituzte egiberean hor, bai! Tipoa! Ei! Gitarra egin legia da, eh? Bai! Bueno, luego tenea 30, vale?
Lasai, lasai. Lasai, Jokin, lagun bat da. Utzi dio nire motorra eta listo. Lagun bat baldin bada, ez da ezer gertatzen. Iban Bilbao Fraile, bai, iritsi da Le Bukowski klubean, Iban? Aratekin jarraitzen dugu, zuzenean, ari da bere omenaldi txikia prestatzen, bai? Arat, entzuten hau zu? Bai, Joki, nopa. Zerako pinta, eh? Bai, hemen pizka bat apaintzen, nire omenaldi partikularra egiteko. Ostiro oso ona, gustatzen zaiz pila bat, Arat. Bai, fan da tope. Bai, Arat, utziko zaitzut. Bale, gero arte. Orain, bikain arazo teknikoak burtsa joan, bakizuen bezala, posile dira, orain jarraituko dugu elkarrizketa batekin, Krezi Palmera listo da Le Bukowski klubean, bai, orduan nire lehen galdera, orduan talde bat montatu duzu bakarrik, zergaitik bakarrik? Bai, ba, lehen urtean Bilbora bultatzean, ba, ez neukan inguruan inor jotzeko, eta orduan pentsatu nuen, ba, erarik onena zela, ba, nire kabuz musikaitea. Tekno-tropikala, zerre estilo hori, Crazy? Bai, ba, pixiatola, ba, ateratzen zaidan da, porque base gogorra gustatzen ezkit, baina gero melodia hola pixiat tropikalak, zakit, eta koloretsuak, baina gero beti basean bombo gogorrak eta holako gauzak. Horran, zure, hirugarren kontzertua da, zu Donostiara zara, nola zizitzen zara, Crazy? Ba, oso urduri, eta gogotxu baitare, porque lehenengo aliz abestuko dut, lehengo kontzertuetan ez nuzkan letrarikan, eta orduan hori gogotxik. Bideoak eta diriko dituzu, kontatu nuzu da? Bai, pixka eta besti bakoitzarekin, zer ikusi dakan irudi batzuk aukeratu ditut, internetetikan, ez nik egin da ez zezer. Hori pixka eta ambientatzeko soinua eta irudia beti gustatu izan zait, orduan hori, pixka aktuazio global bat egitea. Zerra zuen burua kontzertu bat egiten duzunean? Ba, ondo pasatzea, pixka eta esperimentatzea soinuaren inguruan, eta gero, ba, zakit, jendeari transmititza pixka soinuaren inguruko sentsazio diferente batzuk, baina dantzari enfokatuta pixka baitare. Mira esker, Crazy eta suerte! Bai, zuei. Crazy nahiko konzentratua da gaurko kontzertua botatzeko, bikain. Konzentrazioarekin jarraituko dugu eta Getaro ikusiko dugu bere elkarrizketa ari da prestatzen. Haupa, Getaro, orduan, zer da zure teknika elkarrizketa on bat botatzeko? Nola? Jesus, ba, elkarrizketak prestatzen diren moduan. Ba hori, ba, galdeketa bat, galdeketa interesgarri bat, nik informazioa interneten bidez behiratzen dut, eta gero, ba hori, ba, ez hanka sartzeko, ez? Bueno, baina, lare hori ez da garrantzitsuena, eh? Garrantzitsuena da hori, posea eta guapo ateratzea telebistan eta hortarako ere ba, entrenatu behar naiz, galderak politak egin behar dira, baina plantak eta hotxa ere zaindu egin behar da eta horrela asko gustatzen zaien eskei, kaixo guapa, ze moduz gaur hemen Bukowski tabernan jo behar duzuela eta bueno, eta noiz hasi zineten eta galza horiek, ze Getaro hori. Getaro, Getaro, mola mogollón, Getaro, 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 sí señor, dale, Getaro, que mola mogollón. Se profesionala, Getaro, gustatzen zait, respect. Bueno, ya, dana alkagala. Venga, Jokin, gero arte. Bai, Getaro utziko dugu bere elkarrizketa prestatzen, ze ikasle ona adibide hon bat uste dut Euskadiko gazte entzat. Elvis Reber taldea, zuzenean Euskal Telebistan burtsaioan eta zuzenean noski Le Bukowski klubean Elvis Reber taldeak estilo garaikitea du, bideo bat ikusiko dugu orain. Thank you.
Bai, eta esaten didate zuzenean, Arratzek oso ondo pasatzen duela bere baino geran. Opa Elvis Rebel! Quiero que me folle esta noche. Lata cachonda. Ahora, ahora, ahora. Ay, sí, estoy de caliente. Lo que me folle es como una perra. Ahora, ahora. Quiero que me folles ahora, esta noche, oh sí. Me siento sucia. Elvis Rever, su exarete onenak. Hau parat, ondo pasatzen duzu, eda? Bai, hemen nire omenaldi partikularra egiten. Zorionak aratz eta ondo segi orain ikusten gara. Venga, gero arte. Agur, potxolo. Elvis Rebel! Eta orain gure Getaro listo da elkarrizketa bat egiteko. Bai, Getaro? Bai, oke, okay. Bazen. Bai, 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 Jokin, hemen gaude. Bai, backstagean, Bukoski tabernan, eta hori, ba, elkarrizketa hasteko prest. Hasiko naiz orduan? Bai, Getaro. Oke, okay, hasten altzara, bazen. Bale, venga, berarte. Bueno, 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 bueno. Hemen gaude. Hori, Elvis Rever, taldeko neskakin, Natalia eta Alba, eta bueno, lehenengo galdera eta garrantzitsuena, nola ez? Nola egon daiteke pertsona bat, horren ederra, buenorra, tabana? Bueno, badakizu, kontzertu asko egiten ditugula, eta estenatokian asko mugitzen ditugula. Vale, vale. Movimiento. Eta zuen luk hori zer? Zaintzen duzuela ikusten da, baina zuek normalean horrela jantzita jaten zarete edo hau abesteko. Sí, más o menos, es el rollo ahí, que solemos llevar ahí a la calle, a trabajar, de compras, igual más chandalero, pero sí. Vale, rollo pilingui ahí un poquito, ¿no? ya, me gusta, me gusta. Vale, zuek kontsideratzen zarete horrela pop moderno de jendea edo super pop guai edo zer. Bai, bai, guai, gara. Bai. Bai. Pop bakarrik. Bai. Bale, bai, niretzat ere guai zarete, eh? Baina, baina. Gero, beste kuriosidade bat. Elvis Rever, alderantziz irakurrita, reversible da. Zuek, guztia alderantziz egitea gustatzen zaizu, eh? Zerratik izan hori? Bai. Bai. Reversible. Todo reversible. Bai. Os gusta todo reversible y si puede ser al revés. De vuelta y vuelta. Vale. Vale, zu ere ados hau horrekin. Bai, bai, con un lado y con el otro, bai. Vale, en plan tostada. Neri hori gustatzen zait. Ba hori, Jokin, hauxe izan dela guztia eta hemen utziko dugula gaurko, zale? Ondo iruditzen zuma ez daizu. Agur. ¡Niñato, pero para allá! ¡Calla, calla, calla! ¡Joder! ¡Hostia! ¡Mamacía! ¡Puto niñato! ¡Qué pisua, Zaren! ¡Getaro, aski! ¡Batutan, aski! ¿No te jode? ¡Ay, bai, katxonak eta dia lasate dute, baina gero, zer ez? ¡Hostia! Egon, egon. Hau ez dela hemen amaitu. Bai, badakizuen bezala gaurko saioa zuzenean emititzen dugu sekulako lana izan da eta gure teknikalariak topera dira ikusten dituzuen irudiak, bai, maiena gorogi gure zuzendari artistikoa antenarekin. Zestilo ona, mire esker maiena, baina orain Iban Bilbao Fraile ikusiko dugu, bai Iban? Bai, Jokin! Entzuten hau zu? Bai, entzuten zaitut! Hemen primeran, izugarrizko giroa daukagu DJ Crazy Palmerarekin, egiten ari da musika elektronika esperimentala, eta kriston giroa dago hemen, izugarrizko jende polita eta apartamen Donostin, eta ikusiko dugu ea zer pentsatzen duen hemengo jendea, bale? Zatozte! Gustatzen zaizu bere egiten duen musika edo? Que no le pillo la onda todavía. No le pilla la onda. Opa, ¿se moduz? Opa, ondo. ¿Ondo? Bai. ¿Zure izena? David.
Jo, David, zara tope modernito hemen, giro modernito batean hemen Donostin. Gustatzen zaizu alako rollo garaikidea, elektronika, proiektzioa? Bai. Haupa, ze moduz? Ondo. Ondo, zertara etorri zara ona, ondo pasatzera edo? Laguna da. Laguna da, hemen daukagu DJ Crazyren lagun bat. Eta, bueno, zelan da gure leior en la intimidad, zelan da bera? Pura pasión, egiten duen guztia da pasión, pura pasión. Bera egiten duen guztia da pasión, eta zuretzako hau da pasión. Bueno, zertara etorri zara ona? Ni etorri naiz, dantzatzea. Crazy Palmera eta Elvis Reverekin. Bai, etorri da entzatzera. Donostiko jendea, aspergarria da? Bai. Vamos a romper el mito, venga. No, no, conmigo difícil. O sea, soy. Es jodido. Es jodido. Satosten irekin, venga. Bebe y tú. A ver, ¿su? No, no, creo que no me entra. Ensayo sartzen, baina niri bai sartzen zait. Zertara etorri zara, su? Hau ikustea, Elvis Rever eta Leiorbe bai. Eta Leiorbe bai. Zuzera ka Crazy Palmera? Zuzera Palmera? No, ez, ni naiz Iban Bilbao Fraile. Hostia, ze ondo, ze grande. Bai, zelako rollo dara mazu kamizeta apurtua erakutzea berzure kamizeta. Eta zenbat zulo dituzu zu gorputzan? Ez dakit, kontatu nahi baituzu? A ber, kontatuko ditugu. Gorputzan ala kamizetan. Gorputzan eta kamizetan. A ber, ahoa? Bai, ahoa zuloa dabe bai. Bai. Bueno, cada uno como vea, ¿no? Mutiko hau dauka giro primeran. Zorionak idan, etxuko zaitugu ligatzen. Bai, arazo tekniko bat ukan dugu ez da ezargaz, bai, barkatu nire telefonoa. Inaku, ete behin dugu zuten ari da. Azten dut, barkatu, jarraitzen dugu zaiorekin. Bai, hau pa, Inaku, ze modu, tondo! Ados, etoriko nahi eta azpenen nahi zegiteko. Ados, bale. Elvis Rever taldearekin jarraituko dugu, gure Iban Bilbao Fraire ari da Donostian irautza kulturala eta sexuala noski bultzatzen. Haupa Iban! Thank you.
baina non uste da gure getaro. Komunetan, esaten dute komunetan dela. Bai, upinik iduen kamara batan. Ololololololo, ze ona. Corazón con corazón, en un solo salón. Bueno, ya, venga, Dolores, ¿eh? A lo que hemos venido. Dolores, benetan. Nik ez dut zu bezalako emakumerik ezagutu, eh? Ai, Getaro, txarto hartu du gure txistea, barkatu Getaro. Egon zaitez gurekin? Agur, Getaro, laizter, ikusiko. Arazo tekniko bat baduz? Bai, ikusiko dugu orain zertatzen den kanpoan, mainarekin. Hale, maina lokartu da. Maina, nese. Jokin, hemen nahi zuzenean! Mesedez, bai, ondo, jarraitzen dugu. Bai, entzatuko gara aratekin, aremanetan txartzen. Bai, arat, bai, irudia badut. Zer dira mukane sakor? Arat, zizkin zu, mesedez, zekutre. Aldo, arat. Arat, bai, arat. No. Ok, aratz utziko dugu uste dut gozo bere ohean eta jarraitzen dugu Lobukovski jaiarekin. Ah, eta sorpresa txiki bat, Joanes uzenean Donostian. Bai, Jokin, entzuten diazu bai? Bai, hemen Bukovski ostatuan nago, eta hemen bero horago! Aupa Jokin, entzun hori! Segido hona Lobukovski klubean, ze jai polita, gido beroa. Joanen naiz orain zuzenean Donostia. Gizu zarete, orduan, magia, buk saioan. Eso! Eta bai, hemendik amaitzen da gure saioa, laizter ikusiko gara Donostitik, agur! La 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 la